Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Aramaiora etorri gara. The Clayton taldearekin egin dut gaur hitzordua, argitaratu duten Over the Red Light diskoa ezagutzeko. Taldearen iraupen luzeko bigarren diskoa da honakoa, rock and roll giroetan datorren lan ederra. Gaur, gurean, The Clayton. Eguzkiaren azken arnasarekin bat, kaleratzen dira saguzarra. Otxoaren letagin punta, eizarako presti argiaren argitan. Lorez lore, biluntasunean, beti da bizplazer azkar baten zain. Lorez lore, kabernaz kaberna, ez dira izango inor maitatzeko gai. 2017 urtean sortzen da The Clayton taldea Aramaioko entsegu lokaletan. Jokin, Mikel, Xabi, Manes eta Peio musikariek osatzen dute egun banda. Dela 6-7 bat urte hasi ginen, eta hasieran beste gitarrista bat zagoen, bi gitarrista eusko taldien, beste batekin hasi ginen. Eta orduen hasi ginenak mantentzen dugunak, Peio gitarran, Manes baterian, Uli bajuen eta Matxin gitarrista gero aldatu zana, eta ni ahotzian. Horra ibili ginen bersino batzuk eta joten hasieran, lehenengo lau bat kantuero prestatu genitxun maketa batin, eta gero jaserixo jarri ginen maketako tema horrekero hartu eta apur bat resiklau genitxun disko bat sortzera bidien, eta hor ja egon zen gitarrista aldaketa bat. Los Clayton izatetik The Clayton izatera pasau ginen gazteleraz itxigelako abestiei, eta hor zorrera hori, 6-7 urte atzera begira. Gure kuadria nahiko handia da, ezberdinak eta lan. Eta ezen zen momentu bat, bi talde hasi zela sortzen, eta bai Manes eta bai Peio adibidez, ez dakit, bi proiektutan zauzen aldi berian. Egixe da, nik uste dut inungo momentuan etxala gure taldea urten, ez talde bat itxera. Osa, apur bat, ez dakit, ni beti zaten dut, ez dakit, esperduratik edo, ez dakit. Jaiosan zehozer zala, hemen bauko udaletxeak eskaintzen dagoen lokala, eta bertara hasi ginen juten igual gehien bat bai Peio, Jokin eta ni, eta apur bat hori. Hasi ginen gure kauz abesti batzuk eta sortzen, eta ikusi gaben, aurrera apur bat basegela, eta hortik jaiosan proiektua. Gutako batzuk aldi berien beste batzukin elkartzen ginen bebai, beste proiektu edo baina zan gehiago aizialdi moduen joi bezala guztia jako musiki jotie eta gisa Jokinek ez dakit letraren basauko, ez naz gogoratzen oso ondo, baina iniziatiba gehiago ukiren guk eta gero loratu zen proiektua. Rock and roll giroetan abiatu zuen bere bidea The Clayton taldeak. Kantu zuzen eta beroak lantzen dituzte, energia handikoak. Sortu ginen kuriosidadiegatik beste barik, oso influentzia desberdina duzkogu gure artien, eta hasieran etzan beste rock and rollera hain basazen rock influentzia asko, baina beste blueseru hau batzuk ero bebai, eta bai jun ginen gero, ja maketa inda gero lehengo diskora begire sakontzen jarri ginen, orduen bai jun zan ja rock estenan edo barruen ideia horrekin. Bakoitzak gauza oso desberdinak entzuten dugu. Adibidez niri bluesa gustatzen jat asko, eta blues lentua. Orduen ni hasieran askoz gehiago joten ditzen bide hortatik. Beste batzuk, igual kaina gehiago. Eta orduen, poliki-poliki, igual bai da roka, Boston aman komune, baina bakoitzak oso rock edo ez desberdin izakon. Orduen, azkenien danok joen apur bat zedi duten, eta elkartu gara danok rock puntu honetan. Peio adibidez igual blues estiloko referentzia asko dauko, Jokin eta nik igual gehiago rock and roll, Sueziatik eta datorren rock and roll mugimendu hortan igual gehiago, Manesik igual bai. Apur bat mix bat egon dela hor, eta gure estilo apur bat sortu dugula. Gure gazten uste gure estilua esan laikela dela
Volcanic, Hot Breath edo Helicopter zelako rock and roll azkar bat. Eta nik uste dut lortu dugula gure estilo rockero bat hemen inguruen igual hainbeste ez dauena, o ez dakit olain gaztiek izen da hainbeste ez dauena. Eta hori, juntau duen, edan dugu musika estilo desberdinetatik eta juntau dugu nik uste dut gure estilo politxo bat itxeko. Bigarren disko honetan musika garapena argia da. Sustraia galdu gabe, saiakera ezberdinak egin dituzte taldearen musika unibertsoa zabalduz. Begiak zorrozturik zigarro baten kean, egun argitan. Bularrean Espainia ez ezagunak, ta zure izerdia. Azeriek bat bana aldirik ez, zure azkazarak bizkarrean gora. Odor usturiko amodio bat, lurrean zabalik lagatako poltsan. Ez zara etxera bidea, ahaztu duen bakarra. Gauak hiru izen dauzka, suakea eta rautsa, inertzia geldi ezin ontan. Nik uste lehengo diskoa izen zala igual rock estilo bat edo abesti gehiena zaukiela patroi berdin bat eta hortik bota gauen eta bai esan dozu moduen bigarren disko hontan pixka danetik ikusten da, jarraitzen da rock estilo hori izaten eta bai pixka danetik ikutzen da. Bigarren nizak egun argitxa apurtxe bat nondik joven gitzen, oso estile ikutu edo batzak egun egon bizala riff rockero, baina batzak egun bebai egon bizala maz, Reuskan Kristo, askoz pentsabau egon da, askoz pentsabau nik uste dut. Bakoitzak entzuten dugu bebai, rock, espektro horren barruen gauza oso desberdinak. Eta ikusten da bai, lehenengo diskuen, igual gehiago punk rockera ero gerturatu ziela batzuk, blues punto batzuk hasi ginen apur bat experimentatzen. Eta bigarren honetan bebai, badaz Eskandinaviako high energy rock horren gino batzuk, ero ikutu batzuk, ez dakit, abestiren baten bebai hard rock punturen badau. Orduen bai, badaz rockan barruen, gure bihurtu dugun, ez dakit, koktel hori hor dau. Bai, gainera, hori lehenengo diskuen dauz parte blueseruek igual ez dinak hainbeste sartzen, horiek eskatutakuek, edo traia gehiago tartiek, beste pertsona batek bultzatutakuek, eta hau ez dago askoz onifika daudena. Boi urtetxo batzuk jotzen ja, ezagutzen gare nik uste dut gure artean desente bai, eta badakigu, bakoitzan gustuak zeintzu dien, baina taldean bertan nora goiesen benik uste dut momentuan badakigu lan naiz eta hori, komento duzun bezala, diska barruan badazen ukitu desberdinak, baina nik uste dut apur bat ukitu desberdin dan horrek, Clayton estilua edo ekarri dabiela, ez dakit, holan sentitzen dugu behintzat. Chavales, toma 223, venga! Taldearen lehen disko luzea Bilbon grabatu zen, Martin Guevara soinu teknikariaren gidaritzapean. Musikari guztiek batera jo zuten grabaketa saioetan. Martinekin egitza esan da oso komodo, oso gustora, eroso bebai danok batera jote horrekin, azkenien ensaia eta kontzertutan danok batera joten dugulako, eta akorretan urten ginela estudiotik ja diskuaz kotxien jarritxe, eta oso oroitzapen politxe daukot nik pertsonalki eta uste dut beste danok bai grabaketa eta esperientzia osuena. Bigarren disko hortan izen da, igual grabaketa ohikuena, taldeanetan edo, bakoitzak pista batetik ezberdinak. Eta Martinekin lehenengo diskoa izen zen, zuk esan zuen, krudo, ez dakit, edano batera, emun grabaketai eta hor plaketan gainien grabau. Egitza esan, igual bai hauko nortasun gehiago irroko nortasun hori, eta baina guretako azteko zan perfecto, holan aztia. Niretzako bat, izan dako asko zerrezau lehenengo esperientzia. Pegada ez da berdina, metronomaz bakarrik entzuten, que mirándole al bajista, mirándole al guitarra, no sé qué. Lehenengoen izen zen dano batera juntau, eta dano batera joa, mirarnos las caras, motiva gure artien, orduen nik uste dut pegadi eta lasaitasun hori askoz biziblia bezala. Bigarrenien, pues nahi más apurau, metronomoekin, tengo que clavarla, tengo que ir perfecto. Orduen, irabazten duzu gauza batzu, baina galtzen duzu beste gauza batzu.
Over the Red Light diskoa Zestoan grabatzen da, Einaut Gaztañaga soinu teknikariaren gidaritzapean Gaztain estudioetan. Aurretik, premaketa bat grabatu zuen taldeak Asel Errastirekin. Inautekin gauza asko probatu ditugu eta hori izan bai helburu bat bigarren disko honetan. Gu oso basikoa gare, amplitik kanal garbixakin, sartzen dut pedal batzuk eta pixkate overdrive distorsioaz joten dugu eta gero efektu batzuk igual bai soluendako eta holan, baina bagenek izen igual inautek asko lagunduko zauela zentzu honetan, ez? Eta bera onduzku gai, bere pedala proetan, fuzz estilo hauek, bai sartzen eta beste hainbat pedal berak zaukola eta amplixe bai, kabezales gorriñak eta honek asko lagunduzku hortan, gitarra presentzia hortan lehen esan dugun moduen bai. Sentitu dugu, ez, demoa grabatzelako orduan, Aselekin eta Einaute gainera hori entzun zaben momentuan nik uste bera egia oso argi zaukolan diskoaren norabidea zen izango zen. Eta gu estudioan lehenengo egun akordatzen az, bateriak eta graba ostian bera apur bat ibili izan giak ekualizatzen eta tal, eta nik uste rolloa topatzen bezala, ez? Eta jakintza hoben hori dana plasmatzen, eta aparte aukera munguzkun gitarran soinuetan eta berak komentatzen zen hori, ez? Gitarra garbi, baina berdin be, ez dakit, beste batzutan badauki ekaina hori. Azelekin ingen lana, nire ustez oso garrantzitsu egin zen. Ze azkenien zuk hemen modu bat erantzuten duzu, baina bertan gero graba guztien, nahiz eta izan kalidade eskasa hauen, eta kalidade honean izan igual, baina entzuten duzu, eta konturatzen zara, hau menez goaz batera, lokalan ez ginen konturatzen hortaz, hau altu egi dau, edo honek presentzia gehiagien eman dau eta molestatu dau gitarra honek, edo hor konturatzen za fallo edo deraile batzuz aldatu inbidienak, eta hori hobeto da konturatzea. Orduan, estudioan malabarak azten ibiltzi baina. Nik ikusi dut batez lehenengo diskotik bigarrenera, estudio barruen, aportau dauela apur bat produkzio fasien gehiago, ez? Ostras, konturatzen igual baterixa golpe batzuk etzoizela bajuaz, etzoizela gitarrakin, eta hor berak zela ingo zauen, esate zauen. Kororen bat gora bera bai, hotzan melodixa bukaera, koletillak eta holan zela ingo zituen aportau dau, eta azkenien hortara deiketan dan pertsona bat, gainera beste talde batzutan joten dauena, eta gu baino gehiago dakizena, benetan nik uste dut eskertzen dela produkzio edo sorkuntza puntu hortatik bai aportetik, aparte grabau, masterizau eta hori dana itxiaz gain eskertu dugu. Taldearen lehen kantuetan ingelera zen nagusi. Disko berri honetan euskara nagusitu da, eta bideo horretan abesteko eran ere aldaketak izan dira. Gainera azpiautsek ere toki nabarmen hartu dute kantuen mesedetan. Lautik herri hutsak hiru, lautadan aztuta, hiriburuaren alde, kilometro luzeak, kurbata gurutzeak, errobelak zutan. Norabide bat, ta presarik Nik bai egerten dut nire kasuen ikasi dutela, ze inoiz ez dut aukinik abesteko hezkuntza barik egin jo beti, eta egerten dut batez be, oin ikasi dutela arnasa zelan atala gorputzetik, eta horrek zela erresten dauen leku batzutara heltzie ala ez, depende zela gurosun kantau. Eta hori kontzertutan ikasi dut, baina egiz esan da igerten dut, eta oin asko zerozu hau nahu kantetako moduen. Egiz da bai esan dozu modura, hizkuntza aldaketak bai suposatzen dauela beste aldaketa bat abesteko, ze nik inglesez musika asko entzuten dut, rock asko entzuten dut, baina euskeraz ez horren beste. Eta bai idazterako orduen melodixak itxie kondizionetan dauen modura, kondizionetan dago abestie. Baina, bueno, ikasketa fase honen barruen beste segailtasun bat izen dana eta uste dut ikasi dutena. Nik 1000 aldiz esan dutzat eta danok ikusten duguela, nik uste dut. Egondan
bueno, aldaketa bat, ez? Lehenengo diskora bai heldu gitzen, bueno, zut izango igual abestin esakienik, baina, bueno, ez dakit, notau da asko, bigarren lan honetarako, bueno, ez dakit, eta hau ez danak akorde doia sentsazioa badaukot, eta ez dakit, nik notatzen dut pilo bat adibidez gainera kuruak eta desente itzen dutela, heldu da puntu batera non oso altu abesten da baina berak, komodo sentitzen da registro horretan, nik ustot bera betapo dagoela registro hori eta uste dut bat doiala taldian izaerarekin. Abesteaz gain kantuen hitzak ere Jokinek egiten ditu. Disko kontzeptual bat izan gabe, abesti guztiek baduten olabaiteko lotura bat euren artean. Kostau jaku geixau bigarren diskoni izena jartie, zenik abesti o letra idazle modura bai guztetan jatzela bait koherentzia bat ero hilo konduktore bat existirutie eta topau dutena kasu honetan bai izen da abesti bakoitzak bere eran salatzen dau, kritikatzen dau o biztaratzen dau beste barik gizarte mailan dauzkogun arazo, zailtasun, prohibizio eta abar, ez? Orduen bai lortu dugu kontzeptu honekin Over the Red Light ero, da apur bat gizartiei bista bat, o behintzet kontzientziatik, arazo hauekiko kontzientziatik botatako bista bat, eta bueno, letrak ordaz, ulertuko da gure dauena, letrak YouTubeen da jarritxe daz, eta horixe. Euripean kantuan Eskabidean taldeko Idoia Tapia abeslariaren ahotsa entzun daiteke. Jokin eta Idoiaren ahotsak ederki uztartzen dira, ahots joko ederrak sortuz. Gainera, bideo lan ederra osatu dute, Luxusko lan taldearekin. Taupada isil bat bularrean, amaieraren ahotsa, lainorik gabeko euripean hotza. Ezin daiteke desegin jendartean bakarrik. Bera gainera esate zauen, beretzat izen dela reto bat, normalien ez dauelako oitxute registro hontan kantetan, baina gero eskertu duzko bai inbierriz ezagun esfortzu hori oso posi geratu dalako emaitzakin. Bera bai nik uste dut, komentaguzko oso gustora geratu dela, gu bai. Eta gainera, apur bat, berak esan bezala, bere registrotik urten da. Bai Eskabidean ikusten gauen, Lorena eta Bera zazen momentu hortan, Lorenak igual bai hartze zebela presentzia oso aguduak, eta Idoiak igual, grabetxu hau, ez? Bera hasten da, oso grabe batetik, baina bukatzen da, agudo batzuk abesten, berak espero etxauenak, eta oso pozik geratu gara. Niri emakume ahotsak asko guztetan jat, eta uste dut, gure panorama honen barruen da zela bastante gutxi. Bai da emakume asko igual kantautoren modura edo dabizenak, baina esan bezala movida rock, punk, ero historia hontan gutxi daz, eta horregatik baloretan dugu asko, behintzet saltza hontan dabizenak gonbidatu alizeti eta eurekin kolaboretia. Roka hilzorian dela esaten den garai hauetan, The Clayton taldeak freskotasun ekarri du Euskal Herriko musika eszenara. Belaunaldi gazteak oraindik rokeatzeko gogoz direla erakutsiz. Rolan esan da, eske gixe da, mainstream izatetik underground izatera pasaudan generoa da, eta ala eta bagaz talde batzuk, talde... Ez dakit zeltz puntutan arte talde gaztiek, segu baino gaztie obedienak ja ez dut ikusten besta movimentu larrei. Baina, bentze gazenok bagabiz gure artien ez dakit, saretze bat ero lortzen saiatzen, ze beste genero batzutan ikusten da, ez dakit, musika urbano ero trap mobidan anaitasun ero handixe dau, kaskamotz movimenduen bebai, eta rockien uste dugu falta dela pina kontzeptu hori, eta lehengo diskotik ezagutu ditugun beste rock talde batzukin gu hortan gabiz. Aberre lortzen dugun biziri mantentzie asko gustetan jakun panorama hau. Gaztienak uste dugu garela, talde gaztiek edamen inguruen beste ez da askot, baina bai,
juntau galetaginekin, juntau jarrekin, eta da pasada bat jauki trajektoria geixau, baina joten guztuna jakia gure estile guela, joten dabe gure die brutalak direktuen, eta oso ondo dagoelako jentiaz rodetie. Bai, eta Euskal Herri mailan badauko aberastasun hori, ez dakit, eskean kristok zabaldu zauen bebai holan ate bat roka euskeraz itxera, osea, posible dala hori, guk be asko erandugu talde hortatik, badakigu jente asko dauela guzteta jakona, ze kontzertuek eta gero esaten duzkue askok guzteta jakiela roka, baina ez dauela talde larrei itxen da biena, orduen, animo mundua nahi gukin badugu posible da, eta norkin inleike. Diskoak disko, zuzeneko taldea da The Clayton, eta horrela erakusten dute kontzertu bakoitzean. Taula gainean gozatuz, ikuslegoa gozarazteko. Nire iritziz, igual hauek ez da usadoz, baina nire iritziz, eragina handiz eukizaban, hasi ginen kontzertuak emuten pandemiako neurriekin. Orden munduan xeritxe eta publikoakin zero, oza, interakzion, zero, ez dagoen interakziorik. Claro, situazio hortan guk izaitzen, gure artien jolastu, pero gure artien anima, ez da besteik. Oza, oitu ginen apur bat hortara, eta gero ikustien jendie altza eta gure gana urbildu eta interaktu gureekin, oso erresa esan hori modu baten esatiaren. Da gero guztau itxegako apura lotzagako izatia bai. Talde hau bereziki da oso zuzenekoa. Eta nik uste bai jendiak askotan hori esaten dago behintzat, eta zuzenekotan uste hartzen dugula nortasun asko. Orduen egisa guztean jakula plasmetia diskuan zuzeneko soinu hori, ez. Da azkenien gure artien ondo konparentitzen ga, begiratitzen ga, ikusitzen da, eta hori transmitiritzen da publikora. Igual ez garbixenak direktuen ez dakiz zer, baina nik uste dut bata iruten da, besti ez dakiz zer, besti barrezka, besti no seke. Orduen freskura hori aportetan dau direktotan. Indugu ja lanik orapilatxuena, dala produzio fase dana, gero grabaketak, eskatu diskak, viniluek, mertxan eta hori dana. Eta on ja gogotxu, oin arte azken urte honetan indogun lan hori bularretik atarateko eta erakusteko. Nik uste dut zuzenien eta holtzan irabazten dugula, ataraten dugula benetan gugarena eta horren zain.